Atxilotu zituztenetik 10 urte igaro direnean eta torturaren aurkako eguna dugun honetan, Estrasburgok zigortu egin du Espainia Igor Portu eta Matxin Sarasolaren torturen inguruko auziagatik. Europako Konbentzioko 3. artikulua edukiz eta prozeduraz urratzea leporatu dio. Eta sortu alderdiak egindako lehen balorazioan historikotzat jo du sententzia hori eta esan du ondorio gisa zenbait exigentzia plazaratzen dizkiola Espainiako estatuari. Portu eta Sarasolaren atxiloketan parte hartu zuten Guardia Zibilen alde Espainiako justiziak emandako absoluzio epaiak aztertu ditu Europako Giza Eskubideen Auzitegiak eta gaur jakinarazi dute epaia. Ebatzi du Espainiak Europako Konbentzioaren 3. artikulua urratu zuela eta 50.000 euro ordaindu beharko dizkiela Porturi eta Sarasolari kalte moralengatik, 30.000 Porturi eta 20.000 Sarasolari. Pozik hartu dute albiste haien gertukoek Sarasolaren anaia gaizkaren hitzetan aurrera pausoa baita tribunaletan tortura egiaztatzea. Albistea segaten pozik, segaten ere dugun hola esperantza handigirik jarria sententzia honetan, eta pozik bentin guk lehenotik ari genuen, nola patxere tribunal batean edo jogatu ditu da, nola patxere atxilotu zituztenen, torturatu zituztela bai gauza bainekin. Kateinen torturarekin ez patxere bukatzerik izanen balima, izango litzake, aitortza hori, batzuei bultzatuten guztiek ere, estatuek aitortza hori egiten nola patxere, kasu bakan batzuk ere, tribunaletan egiaztatzea, beti ere pausoak dire, garrantzitsuaren eta guri ere nola batxere pozematen duguna. Gau batzen jesu dugu, eta abokatuek eman digute berria lehen mizi, eta beraiek orain aztertuko dute, pixko bat ebazpena, eta beraiek aztertuko dute kasua eta eralen digute zer egiten. Beste zigor epai batzuetan Estrasburgok ebatzi izan du Espainiak ez dituela behar bezala ikertu tortura salaketak. Oraingoan ordea frogatutzat jo ditu torturak. Testuinguru esanguratsuan etorri da gainera sententzia eta justiziaren adibidetzat hartu du sortuk. Gaur betetzen direlako 37 urte Jotxe Arregi basatik torturatuta hil zutela eta horrexegatik esan dugu justizia poetikoko kasu bat dela, baino justizia errealeko kasu bat ere bai, ez? Eta oso esanguratsuki justizia nolabait errealeko kasu hori Espainiar estatutik kanpo etorri behar izan du, ez? Esaten duguna da, orain justizia erreal hori hemen ere, Espainiar estatuan eta Euskal Herrian eman behar dela. Porturen eta Sarasolaren auziekin 9 dira jada Estrasburgok Espainiaren aurka torturengatik emandako zigor ebazpenak. Portu eta Sarasolaren defentsak egin zuen babes eskea Estrasburgon, lehenengo Espainiako auzitegi gorenak emandako absoluzio epaian eta gero konstituzionalak horren aurkako helegitea ez onartzean. Auzitegiok bi Euskal Herritarrek egindako tortura salaketak ikertu edo behar bezala aztertu ez zituztela argudiatuta, besteak beste gorenak 10 jo zituen bi Euskal Herritarren salaketak. Aurretik Gipuzkoako probintzia auzitegiak zigortu egin zituen polizia operazioan parte hartu zuten 4 guardia zibil. Frogatutzat eman zuen Portuk eta Sarasolak tortura larria jasan zituztela eta ezinezkotzat jo zuen zauri horiek atxiloketa unean egin izana. Horrekin bat egin du Giza Eskubideen Europako Auzitegiko gaurko sententziak ere eta Arkaitz Rodriguezen hitzetan frogatuta geratu da tortura zigorri gabe egon eta dagoela oraindik ere. Hemen estrategia oso bat egon da, torturatzeko eta tortura babesteko eta ez balitz izan estrategia horregatik ez zatekeen posible izango, ezta? Ez zatekeen posible izango lehenik gorputz polizial horiek noski tortura praktika nolabait normaldutzat izan ez balute, ez? Ez zatekeen posible izango baldin eta Audientzia Nazionaleko forenseek esaterako beste alde batera begiratu ez balute edota torturaren nolabait praktika horrekin kolaboratu ez balute, ez? Ez zatekeen posible izango torturarik epaitegiek eta epaileek beste alde batera begiratu izan ez balute eta esan beharra dago ere, ez zatekeen tortura posible izango baldin eta komunikabide askok eta askok errealitate horrekin, praktika horrekin, estrategia horrekin kolaboratu ez balute, ez da. 2008
2008ko urtarrilaren 6an atxilotu zituzten Arrasaten, atzeman eta 17 ordura Guardia Zibilek ospitalera eraman zuten portu, zauri larriekin eta bestelako tortura zantzu nabariekin arropetan eta. Egun espetxean daude Portu eta Sarasola etako kide izatea leporatuta 2006ko abenduaren 21ko Barajasko aireportuko atentatua egotzita. Basortuk haien eta gainerako euskal errepresaliatu politikoen aurkako sententziak berrikusteko eta kondenak bertan behera uzteko eskaera egin du Estrasburgoko ebazpenaren ondoren. Exigitzen duguna da biktima hauentzako, esan bezala hauek ere biktimak direlako, errekonozimendua, justizia eta aitortza, exigitzen dugu bertan bera uz daitezela Igor Portu eta Makin Sarasolaren sententziak, sententzia honek, Europako giza eskubideen epaitegiaren sententzia honek frogatutzat jo duelako nolabait sententzia horiek, torturapean ateratako deklarazioen ondorio direla eta beraz kondena horiek markatu bertan bera utzi beharko lirateke berehalakoan exigitzen dugu bertan bera uz daitezela ere ehunka euskal preso politikoen kondenak haietatik gehienak ere torturapean aterak izan direlako, torturapean ateratako nahi deklarazioen ondorio direlako, eta ez bakarria nazioarteko legearen arabera, baizik eta Espainiar legearen arabera ere halako kondenak bertan bera utzi beharko lirateke, Eta azkenik exigitzen dugu ere hildo beretik errefuxiatuen nolabait kausak ere bertan bera uz daitezen, haietako asko eta askoren kasuan oinarrian azken batean torturapean nolabait egindako deklarazio batzuk daudelako, Maravillas. Gure larragako loretxoa, gure maitasuna, gure nortasuna, maravillas gurea, maravillas betirakoa. Frankistek bortxatu eta bere aitarekin batera erail zuten 14 urteko Maravillas Lamberto neskatuaren izena hartu du Iruñeko plaza batek. Hala gazte honi eta bere familiari omenaldi egin nahi izan dio udalak eta memoria historikoarekin duten konpromisoa berretsi. Maravillas Lamberto errepresio frankistak Nafarroan eragin zituen biktimen ordezkari dela esan du udalak, eta horregatik espazio publiko bat eskaini nahi izan diote Iruñan. Larun batean inauguratu zuten Maravillas Lamberto plaza Lezkairu auzoan eta bertan bere aizpa Josefina Lamberto izan zen Iruñeko alkatea eta zenbait zinegotzirekin batera. Berezia diot memoria historikoaren arloan egin dugun ekimen guztietatik, eta badira nahiko dagoeneko, hau agian beharrezkoena eta sentituena delako. Maravillasek bere 14 urterekin etzekiena zera zen. Gorrotoak ez duela aurpegirik, gorrotoa ez dela gizatarra, ez duela aurpegirik, ez duela errukirik ezagutzen. Queremos que esta plaza sea un lugar para el recuerdo, un lugar donde la florecica de Larraga tenga presencia, donde podamos rendir tributo a su memoria y que sea, desde ahora en adelante, parte viva de nuestra ciudad. Porque, como dice el gran Fermín Valencia, la muerte no fue capaz de sepultar tu mañana, ni podrá pintar de olvido la acuarela de tu alma. Ese mañana es hoy y nuestro recuerdo te revive. Gure maitasuna eta gure oroitzapena zuretzat dira Maravillas. Mila esker hau. Josefina Lambertok unkituta adierazi zuen badela garaia beraita eta aizpari omenaldia egiteko eta horiekin batera indarkeria faxistaren biktima izan ziren emakume guztiei. Muchas gracias a todos. Son 82 años de mucho sufrimiento, pero al final ha llegado un poco la paz a nuestros corazones. Pero aunque esto haya pasado tan larga la vida, nosotros no podemos ni olvidar ni perdonar a nadie. Por donde quiera que yo vaya, voy a predicar el mal que nos han hecho.
a todos. Plaza honekin emakumeei eskainitako espazio publiko gehiago egongo dira Alezkairu auzoan. Izan ere, iaz 6 plazari jarri zieten garai ezberdinetako emakumeen izenak. Guztiek aintzindarien parkea osatzen dute. Iruñak, kitatu egiten du Lamberto familiarekin zeukan zorra. Zorra aspaldikoa eta ez dakit, zorra handia. Eta ikusten duzuen bezala oso ekitaldi polita eta emozionante izan da. Bat ere alderantziz, batean batek han egontzen tokitik lotxa sentitu beharko luke, orain hemen gertatu den eta hemen kontatu den entzutean. Bai, dudari gabe, nik uste hori memoria espazio bat bilakatu behar da. Nik ez dakit zein izango den erekinaren patua, ez da orain ez da ere eztabaidatzen ari garena, baina bai ziur naiz espazio hori eraldatuko dugula modu batez edo bestez eta memoria eremu bat bilakatuko dela. Hori, seguru. Gaurkoan, Nafarroako memoria historikoaren aldeko zenbait talde eta erakundek Sanferminak 78 gogoan Euskal Memoria edota oroimenaren autobusa besteak beste Fermin Valentzia abeslariaren hautagaitza aurkeztu dute kulturako Biana Printze saria jasotzeko. Taldeek goraipatu dute Valentziak frankismo garaitik gaur egun arte borroka horretan egindako lan esanguratsua. Nafarroari, nafarrei eta memoria historikoari abesten eta konposatzen egindako ekarpenarengatik Valentziak Biana Printzearen saria jaso dezan nahi dute 11 elkartek. Askatasunaren koblakaria, herri koblakaria, memoriaren koblakaria eta Nafarroako koblakaria. Hala izendatu dute Valentzia eta haren ibilbidean goratu dute Nafarroaren memoriaren kantaria izana. Herriarekin atxikiak diren kantuekin lotuta, han hemenka ibili baita 50 urteetan. Karrika, plaza eta eszenatoki guztietan Nafarroan zehar. Amaiurko gazteluan, Euskal Herriko askatasuna, Amaiurko gazteluan. Príncipe de Viana kultura sarirako Fermin Valentziaren hautagaitza sostengatzen dugunok gaituzue hemen. Fermin Valentzia gure memoriaren kantaria, herriarekin atxekiak diren kantuekin lotuta, han hemenka ibili da 50 urtetan Karrika plaza eta eskenatoki guztietan Nafarroan. Gure hautagaia da eta hala adierazten dizuegu. Nire inguruan memoria lantzen dituzen elkarteak eta memoria bizi-bizia, memori duina diren gizon emakumeak. Fermin Valentzia gure bardo koblakaria, 36an hasitako zapalkuntza Ansturan galez zezan kantatu duena. Larruzko gerrikoa, marabillas. Baina ez hori bakarrik. Aruntzakoko memoria ere bizirik mantendu du Montiagoko koplak eta Nafarroko kateak kantekin. Berak zapalduen alde aurtu zuen aukera. Asko zor diogu. Ez jakin eta zur. Amaiur. Frankismoaren kontrabestia hori da odolan eramaten du. Nafarroko problemak edo Nafarrako alaiak edo Nafarrako gauzak beti. Eta munduko baita ere, baina eskeia ni hemen jaio nintzen eta hori markatu zen nire bizia. Abesteko, lan egiteko eta borrokatzeko ere. El proceso ese que he seguido todos los años, cuando leí el libro de la Esperanza del Terror que había editado Altafalla, lo leí todo porque es espeluznante, ¿no? Pero fíjate, de todas las historias, yo me quedé con la historia de esa cría. No sé si porque entonces yo tenía una hija también pequeña, me pareció tan tierno lo que hizo ella, tan valiente, me pareció tan cruel lo que le hicieron, que aquello se me quedó muy marcado.
Y la verdad que pensé en hacer una canción pues esa misma noche, pero tardé tiempos y tiempos en inspirarme y sacar lo que al final saqué. Y me alegro porque sé que esa canción ha servido en parte para que se cante por ahí y el nombre de Maravillas se haya conocido y la crueldad que con ella hicieron, ¿no? Pero por otro lado me gustaría haber hecho 3.500 canciones, una para cada fusilado. Baina gustatzen zait, hori, nire kantua entzutea leku bestean edo modu bestean, modu desberdina edo asko gustatzen zait. Baina gauzak hobeto dira. Gure Nafarroko gobernua oso ondo portatzen ari da. Bai. Premio hori ez da niretzat, hori ziure, da herriarentzat. Ni kantatzen dudana ez da nirea, da herriarentzat dena. Izan duen gizarte sentiberatasuna eta lurrarekiko maitasuna opari izan dira herri askorentzat, bertso, jota edo abestien bidez. Euskaraz edo gazteleraz beti abestuko dira, Elo Gatzaga, Amaiur, Tafalla edo Paloteado de Monteagudo. Fermin Nafarroako koblakaria. Koblakari konprometitu baten 50 urte izan dira, baina bere abestiak herriaren oroimenean iraungo dute. Herriak dagoeneko aitortu du, Nafarroako gobernuak ere aitortu dezala espero dugu. Amaiurko gaztelua. Bonaparte printzeak 19. mendearen erdialdean euskarari naiz euskalkiei buruz bildu zituen eskuizkribuen bilduma digitalizatu eta argitaratu ditu Nafarroako artxiboak. Horrela interesdunen eskura jarri ahal izateko, izan ere eskuizkribu hauen bilduma herritar guztiendako eskuragarri dagoeneko Nafarroako gobernuaren artxibo irekia webgunean. Guztira 124 dokumentu sartu dira, horietatik 118 euskaraz eta gainerakoak frantsesez, gazteleraz, latinez eta bestelako hizkuntzetan daude. Luis Luciano Bonaparte hizkuntzalaritzan eta dialektologian espezializatutako filologo ospetsua izan zen. Hainbat bidaia egin zituen Nafarrora eta horietan egindako lan eta ahaleginen emaitza dugu euskal hizkuntzalaritzari buruzko 33 obraren argitalpena. Bonaparte hil ondoren, Nafarroa, Bizkaia eta Gipuzkoako aldundiek haren eskuizkribuak erosi eta 3 lurraldeen artean banatu zituzten lanen jatorriaren arabera. Banaketaren ondorioz, funtsa 1904 geroztik babesten duten 3 erakundeen artean banatuta dago, horien artean Nafarroako artxiboa dagoelarik. Gaur egun, bilduma hau funtsezko tresna bilakatu da euskara eta euskalkiei buruzko edozein ikerketari ekin ahal izateko. Persona es ilegal. La ley de extranjería es una porquería. Bolo, moi, dole, migranteen eskubideen aldeko elkarteak eta sos arrazakeriak kontzentrazioa egin dute Bilboko gobernu ordezkaritzaren atzerritarren bulegoaren aurrean, beren hitzetan klandestinitatera itzularaziko dituen neurri baten aurka protesta egiteko. Kalean manta jarrita saltzaile ibiltzen direnen bizimodua asko aldatu da, autonomo gisa kotizatzeko aukera onartu zitzaienetik. Hilean 200 euroko oinarriarekin kotizatu ahal izan dutenak, egoera irregularrean egotetik erresidentzia baimena izatera pasa dira, baina Espainiako gobernuak irizpide hori aldatu egin du eta erresidentzia baimena ukatzen ari zaie orain saltzaile ibiltari diren autonomoei. 200 euroko oinarria 800 eurokoa da egun, eta kopuru hori handiegia dela eta saltzaileen lanbidearen prekarietatea dela eta beren irismenetik kanpo dagoela adierazi dute. Argi dute klandestinitatera kondenatuko dituela. La administrativa, mediante esta decisión política, quiere meternos de nuevo en el agujero de la clandestinidad, de la irregularidad que hemos sufrido durante muchos años de nuestra vida. Tener papel es un derecho de todas las personas y no es ningún privilegio. Los papeles nos permiten simplemente movernos sin miedo, buscar trabajo para vivir. Del sudor de nuestra frente también nos protege en cierta medida
de la explotación salvaje que sufren los sin papeles por culpa de una ley de extranjería administrativa discriminatoria y racista que nos entrega el mundo oscuro de la economía sumergida, sin derechos, sin apoyo legal y sin futuro. SOS Arrazakeria elkartea ere Bilboko atzerritarren bulegoaren aurrean izan da protestan eta atzerritarrekin jolasten aritzea leporatu dio gobernuari. Gaur baimena emango dizut eta bihar kenduko. Kontraesanean ari dira, beren ustez, eta ezkutuko ekonomiaren aurka ari direla dioten arren, ura sustatu baino ez dute egiten. Borroka luzea izango dela aurrikusi dute bi elkartetako kideek, gaurkoak beste protesta asko izango dituela atzetik. Urtero otsaila inguruan hegaka datorren txori baten antzera, aurten ere zinegoak Bilboko kaleak beteko ditu. Otsailaren 19tik martxoaren 4 bitartean, Bilboko gay lesbi trans nazioarteko jaialdiak hegoak irekiko ditu. Ikusentzunezkoen munduan integrazioaren eta berdintasunaren erreferentzia den hitzorduak beste urte batez areto txiki eta handiak beteko ditu, geroz eta zabalagoa den ikuslegoaren premiak asetzeko. Zinegoak Bilbon antolatzen den nazioarteko sinema eta arte eszenikoen jaialdi bat da, eta apur bat bere helburua da sexu eta genero aniztasuna aldarrikatzea kultura eta sinemaren bidez, Bertan ikusten den sinema, normalen esaten da sinema ez komertziala, ohiko sinemetan ikusten ez dugu zen pelikulak, eta beti eukitzen dago, mezu bat, genero aniztasuna edo orientazio anistasunagaz lotuta. Julen eta Maren komunikazio eta programazio taldeko akurren zurren jaialdiari buruz hitz egin digute. Hilabetetan zehar aurrelan mardula izan dute, bi asteko programazio bete-betea eskaintzeko. Eta prozesua beti izaten da azkenan luzea egiten den prozesu bat, dena ikusi behar delako, dena baloratu behar delako, ekipo bat gerarako eta denon iritzia kontuan hartzen delako. Lan gogorra da, baina interesgarria, segia esan niretzako behintzat luzua olako proiektu bateko kide izatea, horren beste pelikula ikustea bai, ezen nire zinema, gustatzen zen, imaginatzen zure kasuan bai, eta gero jaialdia bera barrutik bizitzea, plazera da, sortzaile danak ezagutzeko, giro oso polita egoten da 15 egun horietan zehar. Voluntario pilo bat eukitzen dugu, azkenan horregaitik bebai, aukera emoten dagoelako, jaialdia bera barrutik ezagutzeko, sortzaileak etortzen direnean, pelikulak ikusteko. Esperientzia bezala, barrutikan eta ikustea prozesu guztia nola den, lan guztiak jasotzea, dena begiratzea, eztabaidatzea hori oso aberasgarria egin zait. Eta benetan kortak programatzen ikasko disfrutatu eta egia da ordu asko direla eta lan asko iristen direla eta batzutan bukatzen dezula, nik ezin de gehiago, ezin ditut ikusi 30 korto egunean, ezin de gehiago. Baina gero distantziatik begiratzen badezu, niretzako oso aberasgarria den lan bada. Aurreneko astean Bilborrok, Azkuna Zentroan eta Bilbao Arteen proiekzioak, hitzaldiak, masterclassak eta ekintza gehiago egongo dira gay lesbi trans zinemaren ertz desberdinez gozatzeko. Bigarren astean, Bilborroken pelikulen bigarren paseak egingo dira. Guztira 500 artelan baino gehiago jaso dituzte, 33 herrialde desberdinetatik, bai fikziozkoak, dokumentalak eta proiekzio arruntetatik aldentzen diren jarduerak ere, arte eszenikoak kasu. 2 estreno mundial dazkagula, bat da Lázaro Louzao Galiziako autore batena, berak hemen ilusio handiz estrenatzen du bere lehenengo luzemetraia, dela gallegoz rodatutako lehenengo luzemetraia, eta tematika hau lantzen duen pelikula. Eta gero bestea da Alba Iserraren crossdressingaren inguruan hitz egiten duen dokumental bat, Enfem deitzen dena. Nazio mailan 22 estreno dazkagu, eta 52 gonbidatu baino gehiago. Off zinegoak saiari deitzen diogu, azkenean hain konbentzionala ez dan, aria jarraitzen duen edo narratiba jarraitzen duten pelikulei. Askotan izaten dira animazioak, esperimentalagoak diren piezak, edo hain argumentua ez dutenak hain hasiera bat, korapilo bat eta bukaera bat, ezta? Osea, esperimentatzeko beste esperientzia zinematografiko desberdin bat, edo ez zinema komertzialean aurkitzen ez ditugun obrak dira gehien bat.
Aurten ohorezko saria Emily Joubert zuzendari frantziar gazteari emango zaio. Ibilbide profesional luze baten ordez, ibilbide labur baina mamitsu eta konpromesuz betekoa duena. Berez ohorezko saria edozein jaialditan moduan izaten da apur bat pertsona baten lana aitortzeko. Kasu honetan aurton adibidez, izan beharrean ibilbide luzeko pertsona bat aukeratzea, izan da gehiago egiten dagoen lana balorean jartzea, naiz eta ondino ibilbide luzekoa ez izan. Bera gaztea da, egin ditu 3-4 lan esanguratsu nolabait esatearren, baina nahi genuena esan eta justo bat egiten dugu aurtengo hildoarekin, zinegoak aurten bultzatuko dagoen hildoarekin, eta aldarrikatzen dugula ezberdin izatearen naturaltasuna. Apur bat Joubeten zinema hildo horretatik doa, zinema lesbikoa lantzen dau, sexu esplizitoa daukan zinema, modu oso naturalean lantzen dagoena sexua bebai, eta azkenan garrantzitsua da bebai, bestela bakarrik gure referentzia normalean izaten dalako pornoaren mundua, eta berak lantzen dago hori oso modu naturalean, emakumeen gorputza oso modu naturalean lantzen dago, eta nahi gendun apur bat hori balorean jarri. Joubetek pelikularen emanaldiaren ostean masterclass bat ere emango du, eta publikoarekin solasaldian egongo da. Beste hainbat zuzendari eta ekoizleekin hitz egiteko eta iritziak partekatzeko aukera ere izango dute ikusleek aurtengo jaialdian. Hori da, zinegoak daukan, gure ustez, balio erantzia. Ez da bakarrik peli bat ikusi aldozula, baizik eta gero protagonistak berton euki aldozula, eurekin hartu emona aukitzeko, eta beren beregi ezagutzeko, berak zer dekon esateko, eta Marenek esan dagoen moduan, aurton 42 gonbidatu baino gehiago ukiko doguz. Orduan, lehengo pase gehienetan egongo dira zuzendariak edo ekipo artistikoko baten bat, orduan normalean egiten duguna lehengo pelia ikusten dugu, eta gero sortzen dugu olako eztabaida txiki bat, eta egitzen dugu gera bebai galdetzeko, beragaz berba egiteko, eta batzutan trago bat hartzeko amaieran bebai, zinegoak ere hori badauta, ez dara bakarrik peli bat ikustea edo zinema, baizik eta gero jaiak egoten dira. Aurtengoa zinegoaken 15. edizioa izango da, urtez urte garrantzian eta edukian hazten joan dena. Egoak elkartetikan sortu zen zine jaialdi bat izan zen, eta urteen poderioz, azkenean dira gauzak ez argitzen, baina bakoitzak bere bidea hartzen eta bar, eta aurten da lehenengo aldia zinegoak elkarteak bakarrik antolatzen duen zinema jaialdia dela. Antolakuntzako kideek genero eta gorputz ez konbentzionalen integrazioan zinegoak jokatzen duen papera azpimarratu dute, baina era berean gehitu dute heteropatriarkatua irizpide duen gizartean oraindik lana dagoela egiteko. Urteekin gero eta bere garaian ere zinegoak jendea etortzen zenean ikustera esan publiko oso espezifikoa, apur bat bakarrik zeukana edo oso sentsibilizatuta zegoena genero anistasunarekin edo orientazioagaz edo LGTB komunitateko parte esan. Gaur egun adibidez zinegoak etortzen da publiko orokorra, apur bat zinema honaz gozatu nahi dagoen, eta uste dut gero eta ohituago gauzela olako edukiak ikustera, gero eta normalizatuago dagoela gizartean olako gaiak, baina ondino dagoela bide luze bat egiteko, eta orduan zinegoak erreminta bada, baina Euskal Herrian badagoz 11 elkarte eta 11 erakunde honetan lanean, zinegoak bakarri da horietako beste bat. Amaitzeko, publikoari jaialdiaren inguruko gomendioren bat lagatzeko eskatu egin diegu. Lehenko gomendioa zinegoak.com webgunera sartzea, berton agertzen da programazio guztia, eta seguru nau dauz 120 proiektzio baino gehiago eta jarduera baino gehiago, eta seguru nago benetan zinema honaz gozatu nahi dauenak topatuko dauela benetan gustoko dauen zeo zer, genero guztiak dauz, zinemaz gain be arte eszenikoak dauz, jaiak dauz, hitzaldiak dauz, orduan benetan sartzea zinegoak.comen eta berton topatuko dabela gustuko dauen hori. Nik komendatuko nuke, niri pertsonalki gustatzen zaidan pelikula delako, argentinearra da, eta deitzen da Partido a las 3, eta da, bertan emakumezkon futbol talde batek bizi duen torneo bate gora berak, eta nik asko disfrutatu nuen pelikula izan zen, eta komendatuko.
say or do could make my